Epa, Pablo Naiz, 14 urteko getxotara. Eta liburu bat aurkeztuko dizuet. Zombia San Mamesen deiturikoa. Bueno, idazlea Fernando Murillo da, argitaletxea Zu Gazte, hemen ikusten duzun bezala. Eta 1937 orrialdeko liburu bat da. Eta irakurtziko bikaina, nahiko horreza eta oso hiztegi onarekin. Liburuan Zoro deituriko mutil baten gertaera misteriotsu bat azaltzen da. Bertan, Zorok eta lagunek zombi bat aurkitzen dute. Baina negabe Bilboko kaletatik aske utzi dute. Eta hortik aurrera ikaragarrizko gertaerak gertatzen dira. Liburua oso oso ondo dago, niri asko gustatu zait. Irakurriz nijoan bitartean, gero eta gogo handiagoak sartzen zizkidalako. Adibidez, lehenko kapitulo irakurri eta bigarrena irakurri nenuen. Kasunetan kapituloka ez daude kapituloak, baina... Bueno, bai, daude kapituloak, baina titulo batekin. Bueno, esan beharra dut liburu hau zuei irakurtzera gomendatu nahi zue dela. Oso ondo dago dako. 11 urtetik gorako entzat da, irakin dira zuen. Eta beste gabe, agur bero bat eta... Eta kontu zombiekin, edo non atera daitekelako zombi bat.